Domekia, urtean zeharrekoa. Lehenengo irakurgaia Jeremias profetaren liburutik hartutakoa da, eta Jeremiasen bokazio errelatoa agertzen da. Eta esaten dut jaungoikoa Jeremiasi, amaren zemenean sortu aurretik, aukeratu zindu da zan. Gure aukerak eta dago gure bizitzan. Gure deia betetzeko gure bizitzan dago. Gure jaio baino harinago dago. Baina problemea noiz betetzen dugu edo noiz emoten dugu erantzuna. Hau da problemie. Eta gauri dagokigu erantzuna emotea. Eta erantzuna emoterakoan konturatu behar dugu geure bizitzan dagozan gora beherak. Gora beherak ez. Eta salmora joan eta ikusi. Nire ahoak iragarriko dau jauna zure salbamena. Gure ahoak iragartzen badau, baina gure kintzak iragartzen ez badabe, ez dabe ezartarako balio. Gure bizitzan ahoa eta hitzak ekintzarekin batera joan behar da. Eta horrezagatik, San Paulo Korintotarra egindako gutunean, lehenengo partia da, eskontzetan erabiltzen dugu zanen bestaldetan, niri gustatzen ez jatana, por cierto. Baina hemen bai, gustatzen jat, zegatik, adierazten dau, jangoikoa harkatu ez, maitasuna, egunero berregiten behar dugu, egunero berrikusi behar dugu gure ekintzan nolakoak dizen egiteko. Eta hau ez egiten ez badugu, eta hau lortzen ez badugu, ez goaz inora. Maitasuna behin eta berrez berregin behar dugu, eta nola ikusi. Nola ikusi gure bizitzetan. Gure fedie, gure kristau bizitzan, fedea itxaropena eta maitasuna dira, hiru zutabeak. Baina importantena, zutabe zentrala, maitasuna da. Maitasun barik ez dago federik, ez dago itxaropenik. Maitasuna da, gure direzioa. Ikusten badozue, gaurko evangelioa, pasain asteanko azkenengo, esaldian hasten da. Eta esaten dago, hau nor da ba, hau zertako esaten dago, hau honen semie, edo hau honen aitza da. Jesus ere esaten txola, hau Joseren semie da. Zer deko hau esateko ba? Eta askotan giuribe gertatuko dago, zer deko hau esateko? Ba giure bizitzerekin esan behar dugu gauzak, eta ez gorde, politikamente korrektu izateagaitik ez, gorde ez, bota behar dugu adierazteko non dago gure itxaropena. Gure jauna, eizu, agortu gai zaiguzala bihotzez eta maitatu gaiguzala gizon emakume guztiak egiazko maitasunez. Otoitz honetan, ekintzekin ez ezik, pentsamentuaren be maitatzeko beharraz jaubetzeko eskaera aurkitzen dugu. Maite gaituenak ez ezik, maitez gaituenak be maitatzea. Interesgarria da, ikusten nola jobetzen garen jangoikoa. Jauna geurea, jangoiko gure jaunak, esaten duguna. Berea garala esateko modu bat ba. Da. Baina zer esan nahi dau? Afektu espiritualak, hau ez da nire harima osoagaz, nire bihotz osoagaz, nire pentsamentu guztiegaz maitatzeko gai izatea besterik. Hau, irekitzen dago. Jangoikoa guri bidea aurketzeko dagoen modua da. Ekintzekin eta gorputzagaz be maitatzeko. Hona hemen, jauna, altara gainean zure zerbitzarion eskaintza. Hartu izu bihotzonez eta izu guretzat sagramentu salbagarri. Otoitz honetan, altaran gure eskaintzak aurkestea zer dan askotan egiten ez dugun zerbait autortzen dugu. Askotan ez dago eskaintzako profesionik, ez ditugu gure bizitzak altarean jartzen une horretan despistatuta gagoz, oraindik hotzara pasaten ari dire, edota abestuz ofertoriko abestie, eta ahaztu egiten dugu, zak deitzen duzkun, eta gure bizitzak aurkestera eroaten gaituen jangoiko jauna, gure bizitzak aurkestean, jangoikoaren seme alabak ezagutzen ditugu. Eta eskatzen dutzagu, ontasunez onartzeko, jangoikoaren ezagurrek garrantzionetako batzat bat,
honentasunez. Eta ezin dugu ahaztu, eraldatu itzazu gure berrospenen sakramentua. Berak gure artean jaioaz, gizon emakume barri egin gaitu. Gurutzean hilez gure pekatuak ezerestu ditu. Hien arteak biztuz betiko bizia emon diuzku. Eta zugan aigonez, aita guzti santu, zeuko ateak zabaldu diuzkuz. Kristo osasunaren historian etapak dizau. Urtean Zeharreko Domekako laugarren prefazioa. Salvamenaren historiaren bidea zein dan erakusten duzku. Aintzinetik, jangolkoaren maitasun historia hori gutako guztiekin, eta gut batuko bakotzari dagokio ona hartzea. Baina Kristoren jaiotzak ateak edegiten diotzaz gu guztioen. Eta gutako bakotzaren arteko adizkidetzeari, jainkoak almaete izan gaituen jainko horri. Bere bizitzea, berbi egintza bakotzean, nola arabitzen dan lekuko bezala. Pekatua zuntzitua izan zen, eta kurutzetik sakramentuak sortu ziren pasioa iritzi arte. Horrek berpisto otortzea eroan ginduzan, fedaren begiekin ikusten dugun eta garaipen eta salvazioaren bidea erakusten diuzku. Betiko bizitzarako sarbidea. Zeruko ateak egiten zituen igoera horretan zehazten dana. Espiritu Santuaren bialketa gehitzen dugu. Gure eguneratokotasunean prefazioak esaten ez dauan baina. Gure bizitzako une bakotzean bizi dugun zerbait gidateko. Espiritu Santuaren gida. Indar baritu egin gaituzu jauna. Gure erospenako sakramentuaren bidez segizu betiko salvazioaren janari hori, esker, egin degula beti aurrera egiazko fedean. Eukaristia maitzeko, gogarazi nahi dugu jaso dugun janaria, gure berrospen bidea dela. Gidau behar gaituen iparrotzara. Jaunari harrera eginez, jarraitu beharko bideak zeintzuk diran jakin behar dugula. Gure berrospenara garabatzan bideak. Horregatik eskatzen dutzagu jaunari, jaso barri dugun honi, otoitzak edo betiko salvazioaren janari honi esker esaten dagoen moduan, guareten bako astea deitzen dugun egiazko fedie, Kristoren fedia, Eleizaren fedia, ez nire neurria ere egiten saiatu nintzan fedia ez. Nire kristino izaten bizitza eroso bat bizitzeko ez. Bizitza betera dituak gagoz, eskatua eta berrerospenaren bidea erakusten diozkuna.